justu bukatu da, eta lehendakari txapelketako lider zaude 27koen mailan. Uda amaitzeko, oraindik uda falta da, baina uda amaitzeko sentsazio onak. Bai, egia esan nahiko erregulartasun handia ez edukitzen. Bastante sentsazionak ditut azken aldin, eta emaitzetan demostratzen nahi dat, así que hemen, oraingoz lider. Azken bi egunotan, 5. eta 4. bikain, ez? Bai, oso ondo. Atzoko karrera nik egun espero hain ondo ateatzea, baina azkenen taldetxo hortan eustea lortu nun, eta esprinen lehenengo postua lortu nun. Eta gaur bai, ez da, 30-40 bat aiatu geha, eta oso postu hona lortu edu gara, así que guztua, bai. Gusto rankekin? Bai, egia esan bai. Sorteo. Eskerrik asko.